Hemen importante dena, ondo dena montatzea, ze denborarekin vibrazioak dena soltatzen du. Eta ere ikusi barozu, dena ondo tente egotea. Azkenean, denborarekin ikusten duzu importanteena da hori, sorbarekin eta eskapulak ondo juntatzea, ze azkenean hori kontrol guztia ematen dizu. Saiatuko gara, lehenengoa, 70 metro bortzera, eguneko lehenengoa, nola jaten den. Kaixo, nire elkarrizketa ikusia edo irakurria nahi duzue, jada hau binken. Mi esker.